Aurtengo alkartasun eguna berezia da. Alde batetik, gure historia luzean beste urratz bat delako. Eta bestetik, pandemia global baten erdian aurre egin behar diogulako. Hemendik, animoak, larrien sufritzen daudenak eta oroitzapen maitagarria pandemia edo isolamendu garaiotan hil diren pertsona guztientzat. Bereziki, gure alderdiko militante izan direnei. Osasun krisi honen aurrean, lehen lerroan lan egiten duten pertsonak gogoratu behar ditugu. Gehienak ere, egoera prekarioan egiten dutelako. Alkartasun eguna, ospakizun eguna izan da beti, iaz, gogoratuko duzuen moduan, Zumaian elkartu ginen, alkatetza dugun tokian gainera. Topaketa jaurnaldi bat izan genuen, non elkarrizketa politikoek, umore onak eta bazkari hobeak oroimenarako egun duina osatu baitzuten. Alkartasun eguna beti izan da lagunen arteko topagunea hamarkadetan zehar. Gaur ere, eguna proposa da memoria egiteko eta izen ziren horiek oroituz garena izaten jarraitzeko. Azken prozesu elektoraletan, EH Bilduk eta EH Bai emaitza bikainak lortu dituzte. Eta horrek erakusten digu justizia sozialean oinarritutako Europako esparruan nazio independiente bat eraikitzeko apustu estrategikoa egokia dela eta Eusko Alkartasunak bide horretatik jarraitu behar duela etorkizunean. Horretarako, zurekin kontatzea espero dugu. Izan ere, EH Bildu da EJ-PS ardatz zaharraren alternatiba posible bakarra. Eta horregatik, gehiengo berriak sortzen inplikatu beharko dugu. Alderdi hau sortzera eraman gintuzten ideiak praktikan jartzeko. Aurrera egin behar dugu. Eta horretarako, zurekin kontatzen jarraitu nahi dugu. Herri solidarioagoa, bidezkoagoa eta subiranoagoa eraikitzeko. Herri duin bat lortzeko. Eskerrik asko zure laguntzagatik eta zaindu. Gora Euskal Herria eskatuta, gora Eusko Alkartasuna.